Bazkaltza junda, o jozen taberna junda, o launa egin, da haiken mobilia giri igual. Bai, ez, terrazan eseritaena maian, hor tabernan. Ez da, konbertsazio eta ezarra. Eta zuek egiten dezue hori, heldu bezala edo zuek ez? Ni mintzatez. Bale, zuk ez. Bestatzuk egiten du, baina nire esatu jut. Mobilia geoko hori gola ez. Bai, hori da. Ba, igual bakarri dagoeneko momentu horretarako edo... Padria juntatuzkio, gehun artean itxein ez. Ez mobiliak zez kartu letzen jarrita. Bai, hori da, ez taldean zaudenean, taldean egon. Nerabeen garrasia, osasun mentala zaintzeko podcasta. Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Bakardadeak hil egiten gaitu. Gaurkoan, puzlearen beste piezatako bat ikutuko dugu, Telmo, eta gaur itzaingo dugu bakardadearen sentimendua. Ze bada, sentimendu bat geroz eta nerabe gehiagok eta gazte gehiago sentitzen dutena. Eta heldu gehiagok. Bai, hori da, hori da. Nola, gizarte dinamika bat eta zitzeingo dugu, ze esan dezakegu, nik usteet, kohesio, tribu, izaera hori galtzen joan dela, eta narcisismoak, individualizazioko joera horiek areagotu direla, ez? Bai, eta horrekin batera, noski, albo ondorio horiek, eta horietako bat da bakarda sentimendu hori. Bai, lehen zaten genduna, ez? Zuk, igual, seme-alaba bali mazituzun, zure bizilagunari, seme-alabak ustea oso erresa zan. Gaur galdetuko nukenik, nork utzi dezaken bere, ez? Bizilagunari bere seme-alaba bat, zerbait pasatzen da momentuan. Ez daukagu saretze hori hain erresa, ez? Bai. Tardun, egia da horrek baditula ondori batzuk, eta zergatik gertatzen da, Telmo, pixkat, kokatuko dugu jendea, ze gizarte dinamikak ez, asko hitz egiten nahi teknologia, sare soziala, mugikorrak zer agindun, baina badaude gizarte dinamika batzuk ere, hau, eragiten nahi dienak ez dela ez txarra ez ona, baizik eta gizarte aldaketa bat ematen nahi dena. Bai, pixat albo batera utziko diteu, bai teknologia berrien presentzia eta eragina, eta baita jolas librearen gainbera, ez? Biak faktore oso garrantzitsuak, orain salduko duguna ulertzeko, ez? Baina, badaude beste dinamika batzuk, adibidez, seme-alaba gutxiago ditugu. Seme-alaba gutxiago izateak, ekartzen du, anai-arreba gutxiago izatea, eta horrekin estea, ez? Pertsona. Eta uste baino garrantzia handiago dute, bai limiteak jartzerakoan, eta bizitzako ikasketaen bat barneratzerakoan, baino baita ere ulertzeko, ez? Elkar ulertzeko. Zenbat eta belaunaldi gertuagokoak izan, aukera gehiago ditugu elkar ulertzeko. Beraz, gizarte dinamika bat hori izango litzateke, eta elkar ulertze horretan baita ere ikusi behar dugu zergatik ematen den hau, ez? Seme-alaba gutxiago izatea, eta faktore asko daude atzean, baino baita ere da geroz eta beranduago izaten ditugula, ez? Bai. Eta geroz eta beranduago umeak izateak, ekartzen du, agian kopuruan eragina izatea, baina baita ere, elkar ulertze horretan, ez? Belaunaldien arteko arrakala hori handiagoa den neurrian, zailagoa bihurtzen da elkar ulertzea. Bai, hor talka handiagoa ematen da, ze azkenean geroz eta urte gehiago utzi batetik bestera, beitu ez, lehen 10 urte pasatu behartzen zerbait pasatzeko. Gaur egun, nik usteet urtean pasatzen dezkegun gauza guztiak oso gizarte azkar batean bizi gaur, imaginatu ja, berandugo izaten balima ditugu, ja, arrakalada berez handiagoa balima da, gehitzen balima ditugu gizarte dinamika azkar batean bizi gana, oso bi mundu ezberdinetan, ez? Aurkitzen geha, orduan, oso zaila da bi mundu ezberdin horiek elkar ulertzea. Bai, zubiak ere egitzea zentzu horretan. Eta horrekin batera, ikusi behar dugu, ez? Lehen, nola Aiton Amonen presentzia askoz ere handiagoa zen, eta baita gurasoena, ez? Ohikoa zen, ama edo aitza, etxean egotea, txikiak ezten, ez? Eta hori nolabait, gaur egun beste faktore hainbat direla bide, izan lan presioak, pantaien aurrean ematen dugun denbora, baina nolabait esan dezakegu, benetako denbora hori, gure txikiekin ematen duguna, murriztu egin dela. Eta beraz, lokarri horiek pixkate zauritu dira. Bai, gelditute pixka bat, ez daukate hainbesteko indarra edo sendotasuna. Bitxu ez, askotan, ikastetxe askorekin hitz egiten asko esaten dute, ordutegia aldatu beharra izan dutela, goizez hasten ziela, eta aldatu beharra izan dute, ze badago dinamika bat gaur egun, goizez jutearena, eta ez, atxaldeak libre, asko keskatu ditela gurasoak, mesedez, berriro bueltatzeko goiz eta atxalde izatea, ze bestela ez dauzkate, atxatxaldeko tarte hortan inor, eta umeak ordu asko pasatzen dituztela bakarrik, ez? Eta egia da, gaur egungo lan ordu horiek ez dago, norbait ez dago figura bat presente etxean, orduan, horrek ere egiten du, bereiek bakarrik egotea momentu askoetan. Eta familia nuklearretik aratago joan da, gure aizialdian baita ere ez, nola jarduten dugun hausnartu beharko genuke, eta, nik uste aski ezaguna dela, ez? Geroz eta gehiagok hautatzen dutela, pantaila baten aurren igarotzea beraien aizialdia,
benetako harremanak sustatu beharrean, ez? Hau da, entzun, ikusi, sentitu, egiten ditugun jarduera guzti horietan murgildu beharrean, bueno, gure burbuia horretan sartzen gara, pantailaten aurren, eta horrela ere, ez dugu inondik inora laguntzen, ez? Harreman horiek sustatzen. Ze azkenen, pantaila batek, zu pantaila ikutzen dezunan, bueno, asko erabilidegunean ez, berotzen dalako, baino ez dela hotza dago, esango genduken ordun, oztu egiten geha, eta individualtasuna bada, pertsona ostea, ez, eta barrutikan ostea, eta justo saretzeak, kolektibizatzeak, tribuaren zerbaiten parte sentitzea, justo berotasuna, ez, babesa bezala ematen digu, eta gaur egun, horregatik badago, ez, pantaila baten atzean, heldu bat ez balima dago, gizartean, anaiarba gutxiago, ez, guzti horrek azkenean, uzten gaituena da, bakarrik momentu gehiago, ez, eta momentu horietan bakarrik ikasi beharrean egoten, beste agente, ez, teknologiko autartean sartuta. Erabat, eta bueno, hemen erabean jartzen du askotan ardatza, baino gure helduak ere bakarra sentimendu oso latz baten bizi dira, eta guri oso interesgarria iruditu zaigu alde batetik ikustea, ez? Bueno, bakarra sentimendu hori horren zabaldua etzekoen gizarte baten ahotsa entzutea, eta baita ere, gaur egun, heldua dena, ez? Eta bakarra sentimendu hori nola baita egian pairatzen ari dena, alegia. Pertsona bakar batetaz hitz egiten ari gara, eta hoxe da Juan Cruz Arzaiuz. Berarekin mintzoko gara oantxe bertan. Elkarrizketa. Bakarradaren sentimenduari buruz hitz egiten nahi gehat. Kaixo, Juan Cruz? Arratsaldeon. Esperientziaren ahotsa ekarri nahi izan dugu, eta pixka bat zure bizipenak gaur egungo bizitza, ez? Eta zuek bizitako bizitzan artean, ze aldarte, ze aldaketak eman dian. Eta lehenko galdera, Juan Cruz, gu zugandik ikasteko, ze bizipen izan zituzun zuk zure haurtzaroan? Haurtzaroan, gutxi. Eskolatik eta basarriet biti ginen da, basarriak gute ginen lanea, beti lanea zerbait izatzen zenan, iteko da. Hora, eskolatikan ja etxera, zan, ez? Etxera. Horretzan orduan gaur egun egoten dian extraeskolar, ez? Mila ekintza horiek. Orduan etxen nolako gozei. Eta etxean etxekoak zeuden, Juan Cruz? Etxekoak. Zentzu zinaten? Zeman ginean. Sortzean egarra eta gurasuak. Gaur egun etxeko guztietan bezala, ez? Ia. Aitona monak baitza? Ez, ationa bat ez autonun, baina gutxi. Eta, esango genduken, haurtzaro hortatikan nera bezarorea, ja gaztetxo izaten zinenea, zer laketa eman zan zure bizitzan hor? 12 urtekin. Hor. Bueno, orduan ja, 14 urtekin eskola utzi nun, da lanien azeritzen, da gero ja jaiatzaletan da jute ginen, nola, dantza o intentazea bintzat, dantzaitea. Osatez hor, ja, ez, 10 bat urterekin ikasketak utzi, eta ja, lan munduan sartzen, ez? Gaur egun begiratu zenbat luzatzen aigean lan mundu hortara jutea, ez? Eta zuia 10 urterekin ja, esperientzia laboralean erabat sartua. Ni 12 urtekin, atzaldiko bostetan eta terintzen, da gero jute nintzen Australiarra batea. Eta 14 urte baina nuno, ja, fijo, harritzen lanien. Eta denbora libre horretan, lan eskampo, lagunekin eta ze jarduntzan nagusi? Gutxi, zubila gute ginen, askotan, mendia eta eskursio eta oinez gute ginen mendikan aherino. Goizeko bostetan ateata. Mendira... Pegio bueltan, berriz oinez, mendiz. Mendiz mendi, orduan da, jolazen bat edo... Jolasa gutxi, kainiketan da, ogutara baldemazan globu emate bat zeikao, Montigildotik ataz botatzen zituen da, haidi zeitzika. Bate matarra batak endun. Ondo. Eta hor, nera bezaroan, ez, gu asko enfokatzen gara edo gure liburuare baita horta doaz, garaizail bat izaten da, ez? Barrukaldean aldatzen hasten gara, aurri izatetik pasatzen gara pixkat heldu izatera. Hor, zuk nola bizizan zendun zupen nera bezaro prozesu hori, eta zure inguruko gazteak nola ikusten zituzun? Neskata mutilak, Bueno, urdune... Kuadrian itzategin jan batzuk zaharroak, beste gaztoak, eta haien anparoak jutegin jan, horren haidi ikasteno, eakusten, zigu pixka eta haidi. Bale, hor, nasketa egoten zan adin artean ere, ez? Nasketa urrun gutxi, zatezian. Bale, mutilak. Bale, orduan, kuadriak bananduak izaten zen, ez? Mutil taldea eta neska taldea, eta mutien eta nesken artean, bazeuden heldu batzuk eta hoiei jarraitzen zenien esperientziaren ahotsa pixka batetik. Bale, ze interesgarria, gaur egun adinka juten ez, edo generazioka asko,
Eta hemen ikusten da ez generazio nasketa bat zegola, torire aldaketa bada gaur egun eta ordungoa. Handaiak ni baino zarro bazien da, ekin da, haren kuadriakoek eta dena bat egiten duen. Bai, nahastuta. Eta zu goratzen zea nola eraman zendunzuk zuren erabezaroa? Nola bizitzan zendun heldu izateko prozesu hori? Zuretzako zaila izan zen? Bueno, zaila ez, bueno, oso zaila ez zan izan. Zan, lotzati izan barra ginen, pasu ematea gode pixka kostatzen egun, da, bueno, geodepu egin, konfientza hartzen duntan, eskakin da hola, eta, bueno. Vale, eta horrazten zen pixka bat, zuen arteko hartu eman hori, ez? Bai. Hor lehen aipatu duzu dantza giro horretan, ez? Zautze zinetela. Bai, dantza haute ginen, da lotzatu eta egite ginen, eskatzea lehena, heldu eta egiten duen, da, favor, ez da eskatzea, eta Etxian praktikatuta? Bai, etxian igual eskoa egin horrego. Bai, etxean hitz egiten zan zuen garaian emozioz, gaur egun nahi hitz egiten ez, telmotan egia denbora guztien emoziotaz hitz egin bardegula, gure bizipenetaz, zuen garaian hitz egiten zan horrelako gauzeraz? Zero. Angura zuen ezer esaten, Eta beraiei ikusten zenien beraien artean hitz egiten, beraien gauzetaz, edo? Ez. Ez zago den, harmana, ondo matezea baino, ez zuen hola asko itxeiten. Bai, baina sakontasun etzan ikusten, ez? Esango genuken, etzan ikusten. Zango zuen, bai. Baina ez gure aurre mintzatzen zuen, oan bezala, itxeiten dan bezala, gure oso semiegin da oso diferentia zen. Baita gero hor, esan dugu orain ez, nera bezar hortan, jasten zenitela, dantzalditara juten, zuen artean erlazionatzen, eta helduaroa nola izan zen? Nola izan zen, etxetikan atera, zure bizitza egin, nola izan zen zure kasuan adibidez? Bueno, atea, soldoska tokatu zen, claro. Jampa junginan, eman zeuen, jaditzaldean, pasagen duen hemen sortzile bete, eta bueno. Eta hori nola izaten zen zuentzako adin hortan, etxetikan urrun jun? Oso zaila zen. Claro, ze hor da? Eta horrengo aldiz, etxetik atatzen ginela, eta soldoskan sorte guen da, jaditzatu gantu, bebe sortzile bete. Oso gorra izan zen, Karo, zuen kultura oso desberdina, pertsona oso desberdina, gaina militarizatua da zerbait oso, ez? Estriktua dana? Diktadura eta ordune eta tartin zen da gu fama oso txarra gendun, euskaldunak. Eta zu nola bizi izan zen duen, momentu hori? Bueno, nola ala emate gendun da altzan bezala eta isildi pasa eta... Eta hor izaten zen, pixkat, soldauskara jun, eta buelta? Nola izaten zen buelta zuen, ze horraldak eta bat egongo zan zuengan? Oso buelta, oso difendi izan zen, gaina gu, eta ginen, soldauskatik etorri eta ja basarritik eta ginen. Ah, bale. Handik hilabetea, etorri eta alde ginen. Bale, basarritik anjun zineten. Bai, mastarra ginen gendia, etxea erutzen izan, hain horretzen arreglatu nahi, eta... Bale, eta orduan baserria hor gelditu zen? Bai. Bankruz hor gelditu zen, ja? Hor zen. Bi bizitzakoa zen, bestaldekoa juntzan, aspaldi. Uetzuen inero kontu iten, da azkenien eruiten zen, eruitzazioan. Da teliatu dago eruitzan, da guata eta bela eruitzan dena. Eta noiz jun zinen zu etxetikan? Noiz atera zinen zure gurasun etxetikan? Ni negur esutin, eskondu nintzen. Bale. Ze adin zendun orduan, gutxo gora bera? Ze? Ze adin zendun orduan, gutxo gora bera? 86 urte. Bale. Da hor, lehen aipatu duzu, emozioak argitara etzala gehiagi ematen, da norbera kudeatzi zitula altzun moduan, ezta? Hor, nik uste, soldaduzkatik etxera bueltatzerako horretan, ez? Emozio bizi batzuk bizi zen dituztela, ez? Eta horiek hor momentu horretan ere etzian plazaratu. Bai, ugatu da lasaitasun hartu gendun. Hemen sortzile bete pasa eta txea tortzia gauza ondila zen. Bai. Kartil esku gendura. Ze pentsatzet, eta ontaran indoan, zuen egunerokotasunean hartu eman asko zenituztela, bai zenit arteko eta lagunekin, ez da? Nolabait hartu eman horiek egunerokotasunean baitan zaudela. Eta nolabait hortik alden dutakoan, horiek xatez, zaurituta bezala gehatu ziala, eta bueltatzerakoan berriz
antxe plazaratu ziela. Nolabaiteko, garai haietan, nolabaiteko bakarda sentimenduik sentitu zenun, edo hierri zenun beste lagunen artean, edo? Ez, ja, urduko Andre Gallabanoko, da, etorri nintzanean, ja, ziero dena bulgatu nintzen Andre Gallakin, da, Eta lehenago? lagunage, bueno, batzuk segitzeken du, baino, Eta lehenago, nera bezaruan eta, edo Bakardadea. bakarde sentimendu hori sentitu zenuten? Ez. Bai, hori da, ez zuen generazioko jende askok esaten duna, eta gaur egun askok bai sentitzen dutena, ez? Neuste hor dagoela aldaketa handia, ez? Eta zukor, ze uste zu pasatu dela, Juan Cruz, zuen garaietan bakarrik orokorrean, beti egongo zen bakarrik sentitzen den pertsona bat, baino orokorrean zer da aldatu dana gizarte honetan? Ze ikusten dezuzuk aldatu dela, gaur egungo gazteak hain bakarrik sentitzeko? Ba, ez da ipatz esan, eskeguan oso diferente bizi da. Gazte jendia eta edade guak orduan oso diferentia zen. Bai. Zuze aldaketa ikusten dezu? Adibidez, bueno, zure gurasoak ikusita eta zu orain heldu bezala ikusten zean modura, jaldaketa badago ere baita, ez? Ah, bai. Ikaragarria. Bai, ni uste bai, ni familia baka, baina zeme baka, beste izaka, baina ni beste txetene asko ikusten dut aldaketa. Osea, Eta orain, gazteak ikusituzunean mugikorrari begira denbora guztian, eta bueno, pentsatezu kaletikan asko ikusituzula mugikorra, hor ze pentsatzen dezu ikusten dezuenen, edo ikusten gaitu zuenen, guri generazio guzti bati. Ba, ni uste ziro aldatu da, nik mobila bago, baina ez dut omeste behitzen. Baizu zertarako erabiltzen dezu? Juan Cruz? Ba, bat emate deitzen behit, hor deitzeko bestigez. Tresna Hori da. bezala, ez? Tresna bezala. Hori da. Izan beharko lukena. Bai. Hor, gazte guzti hauei mezurik edo botako zenieke? Horren beste denbora pasatzen dutenak, ba, mugikorrera itxatxita, edo ez horren beste denbora eskainiz, ba, maite duten guzti horiei ez. Uste zezan, ba, hoi, egun ez dela, ebili berri mobilian uste, behar ordu itzamil, tukela ez? Bai, bere momentuak, ez? Bere momentu, ez? Bere momentuak. Eta, Ni askotan bazkaltza junda, hanik uste jozin mobilegin, era mobilegin behi da. Hoi nik eski guzten dut. bai, horrez gaude gure artean disfrutatzen, Ez dago hor, ez itxeiteko eta dena mobilegin behi da, bate ez. Bai, zuk hori ikusten duzu, konturatzen zera, jatetxe batea juteakoan, kaletikan, pasioan, balima zaude. Bai, jozin, beti, osea, ikusten dut, bazkaltza junda, o jozin taberna junda, o launa egin, da haiken mobil egin igual. Bai, ez, terrazan eseritaena maian, hor tabernan. Ez da, konbertsazio eta ezarra. Eta zuek egiten dezue hori, heldu bezala edo zuek ez? Ni mintzatez. Bale, zuk ez. Bestatzuk egiten du, baina nik ezatu jut. Mobila geoko hori gola ez. Bai, hori da. Ba, igual bakarri dagoeneko momentu horretarako, edo... Kuadria juntatuzkio, gehun artean itxein ez. Hori da. Ez mobilak zez kartu letzen jarrita. Bai, hori da, ez taldean zaudenean, taldean egon. Eta adibidez, zure semea eta zure arteko desberdintasuna ikusi ezu generazioan? Ni semiekin, ez du asko biltzen mobila, Bale, oza ez da erabiltzen dunetakoa, ez? Ez. Iloak edo izan gitu gehiago, ez? Iloa bazka, baina haikin, trata hondik ez da asko ikusten da, bueno. Bai, ez dituzu ikusten ez da denbora guztia daudenik. Ez, nire gutxitak juntatzea. Asko esaten dutena da, ba, pantaiek bizi dutela gure bizitza, guk bizi beharrean, ez? Bai, ala, nik gara uste, ez da hit. Bai, eta horren esan askotan ez dituzula ikusten. Asko aldatu da, lehen familian elkartzen zineten edo laguna artean elkartzen zinetena, eta orain elkartzen geana? Bai. Hori asko aldatu da, ez? Guge uste egiten dugu San Jose unean bazkaia eta erdi giloak ez etortzen. Bale. Eta lehen hori? Zergatikan? Tagit. Ni denagin ondo biltzen, dena Espaino. Hor bakarda sentimenduak guk, ardatza jarri dugu nerabeengan, ez? Eta jakin badakigu, helduak direnak ere sentitzen dutela bakarda sentimendu hori. Ez da bete zuk hori gertutik ezagutzen dezun, edo? Hombre, gu etxen ikusten da. Zer nola, heldu gehalako,
Bai. Ja, ez dugu kasu egiten, o, ja, bebizi modua, o... Eta hori lehenetza nola, ez? Nik ez. Bai, hor, edadismoa ditzen zaio. Dena hiluak eta etortzen ziren basarria. Eta guan... Bai, eta orain ezoin bakoitza bere irera doa pixka batez. Eiteu. Bai. Deitu eta, olako egunetan bazkaria eta erantzun eman da, igual, eta erantzunen ez du ematen. Ez da erantzun ere ez. Bai, hemen, Azken edadismoa. momentu nio mizu, zu gotxigara zemazeaten, sozien askotan, organizatzenik eta ez du, Ez dago erantzunik. azken momentu arte ez du, zer ezaten. Gizarte bezala agian honei erantzun bat eman beharko genioke, ez da? Hombre, txinez, organizatzeu, eta gainetik atzetik parra bat zela, honek ez egiteu. Bai, importantzerik emango ez bagenio batzutan, ez? Zuretzako garrantzia auki daiken zerbait hemen esaten zaio edadismoa, eta da, aur, ez? Aur edo txikiak edo nerabeak, eta justo helduak dienen artean, dago justo tarte bat, da esango gendukeen 20 pikotikan, 40 pikora, 50 funtzionala gehala, eta horrematen du gizarte guztia hor mugitzen dela, mundua hor mugitzen dela, eta ez, mundu hontan deneti dago, daude aurrak, daude helduagoak, eta horiek beti jokatzen dugu baztertzera, bi aldeak, bai txikiraka, eta helduaroraka, ez, eta hemen pixkat bai ematen dela puntu hau, ez? Ume hauek ez dakite ezer, eta zar hauek total ja ez dugu balio, ez? Hori bai sentitzen dezuzuk hori ematen degula gizartan egiteko joera hori daukagula batzutan. Bai, ni uste bat jetzen. Bueno, Juan Cruz, mila esker. 72 urte hauetan ikasitako guzti hau, gurekin elkarra banatzeatik. Bale, eskerrik zuidi. Zuri. Vitamina dosiak. Bueno, Juan Cruz entzun ondoren, bagoaz gure vitamina dosietara, eta bitu etelmoia hasieran hitz egin dugu, ez? Berari entzun ondoren ikusten dugu hemen gizarteko aldaketa hau, ez? Ikaragarria, lehen esan du, ez? Gaur egun zema ala baitaun, bera izan du, 8 nebarra, ez? 8, 10 urterekin, 12rekin ikasketak utzi lanean jarri. Bai. Bitu, ze aldaketa, gaur egun 10 urterekin ez lan bat kasi, nahiko finko aurkitzen badezu erdi milagrosoa da, eta orduan ez, ze pasoak nola aldatu dan gizartea. Eta beti sentitu dela zerbaiten parte, ez? Bai, beti, agian, bueno, gaur egun igual ez horren beste, baino txikitatik hasita, ez? Han 8 neabarrekin ezitua izan dela, 10 urterekin eskola utzi eta lanera, bai, ez? Hasi berri, gero soldauzka, eskondu, eta... Bai, lagunekin, ez? Esan du baita nola, joan hor ikusten da, berak galdetu digunean aberea bakarrik sentitu da noiz baiten, eta esan du momentu horretan ez, orain bai, ez? Orain, hor ikusten dugu, esaten dugun edadismo hori, ez? Produktiboa ezkean adin hoietan gaur egun, helduak eta txikiak oso at gelitzen diela gizarte honta entzunak izatetikan, ez? Baina bera momentu hortan, bere gaztaroan, bere hortzaron ez du bakarra de sentimendu hori izan, gizarte dinamika horregatik. Eta gaur egungo dinamikak bai eramaten dula, pixka gaur egungo gaztetan erabeak, bai bakarrik sentitzea. Eta bai eman dugu aldaketa bat esamar daukaguna, ez da dena txarra, ez gauza asko ondo egiten aigia, eta bat izan da ere esan dunen, ez? Galdetu digunenea emozionalki bere gurasoekin, nola hitz egiten zuen, edo bikotea zuenean, edo lagun artean, eta berak argi esan du alderdi emozionala, etzala ikutzen, ez? Hortan aurreratzen nahi gatelmo. Bai, eta hor garrantzitsua, ez? Hori azpimarratzea, eta bera bota duen mezua, baita ere gaur egungo gazteria, ni uste argi helarezi duela, ez? Lehen estea hartu emanak, eta benetako harremanak, eta bizitza, bizitzen astea, ez? Eta ez pantalla baten atzetik. Bai, hor esan du, ez? Eta bernan edo jatetxean gaudenean, eta hobaita oso irudi esanguratsua, denak mobila mai gainean jarrita edo parean. Egon beharrean, benetan, hemen eta orain zauden pertsona horrekin egon beharrean, ez? Eta hor berak esango hori, ez dauka logikarik, ez? Eta guretzako logikoa bihurtu dan zerbait izan da, nahiz eta logikarik ez izan. Orduan, berriro nik uste tordara bueltatu barra daukagula puntu batean, gauza askotan onera jungeak gizarte bezala, beste askotan ez, baina bai, berriro bueltatu barra gala hartu eman presentzia loietara. Bai, sozializatzera zentzu horretan, eta hartu eman horiek bultzatzera. Ez berak izan du nola beste belaunaldiekin, ez? Ateratzen zela mendirak, eta dantza itera, eta bestelakoak, ez? Nik uste hor, ikasketa oso potentea daudela, ez? Eta batez ere,
bizitzarekiko leialak direnak. Gure aitona monekin ditugun elkarrizketak adibidez, edo gure gurasoekin, ez? Emango digute, bizi ikasketa asko eta asko, pantalla baten atzetik izango ez ditugunak. Eta esperientzia realak, ez? Hori da. Eta hauen beharra dugu, nolabait, bizitzarekiko ideia leial bat izateko, eta esperoan duguna pixkat irudikatzen joateko. Eta ez horrelako ideia desitxuratuak, askotan. Idea lortatik pixkat errealitatetara hankak sartzeko eta gogoratu, bakarra de sentimendua dela, bai, ez, depresioa askotan ez, beste egoera lazgarri batzuk bizitzeko ez, bakarri sentitze horrek eramaten gaitulako, beste emozio eta sentipen batzu edara. Orduan, ze garrantzitsua dan zerbaiten parte sentitzea, eta orduan nik uste hau daukagula eukiberdugula helburu, gure gaur egun erabe guztiak, gure gizartaren parte sentitzea, eta ez atez, eta hau bai da pixka bat gure lana, edo, gure bideopodcastaren helburua ere hori, bada. Erabat, eta azken gogoeta, eta etxeko lanak emango dizkizuegu, ondorengo gogoetarekin amaituko dugu. Begiak itxi joan atzera, eta saiatu gogora ekartzen zuen bizitzako 3 momentu zoriontsuenak. Hautatu bat, eta berriz ere bizi momentu hori, mesedez. Hartu denbora hori, eta gero bueltatu. Eta bueltatzerakoan, mesedez, saiatu erantzuten ondorengo galdera. Momentu zoriontsu guzti horietan, pantailari mugikorrik zenuen eskuetan. Ez du guzti, ez da maitan, Ez dut uste. Eta aratago joango gara, bakarrik altzinen, momentu guzti horietan. Edo, benetan, harreman esanguratsu bat zenuen pertsona bat, edo hainbat zenituen alboan. Zein garrantzitsuak diren gure harremanak, eta zenbat aldentzen gaituzten, mugikorrak eta bestelako gizarte dinamikek. Hau esanik, betiko legez, altxa burua eta altxa osasuna. Mi esker, aio. Hornerte. Nerabeen garrasia entzun duzu. Nerabezaroko osasun mentala zaintzeko podcasta. Zuzendaritza Iñaki Beraetxe. Gidoia eta aurkezpena Maitane Ormazabal eta Telmo Lazkano. Irudi grabaketa eta edizioa Xabier Larrañaga. Soinu grabaketa eta muntaiak Iñaki Beraetxe. Grafismoa eta postprodukzioa Lander Rallon eta Arantxa Konde. EITB podcasten entzun eta jarraitu dezakezu Nerabeen garrasia. EITBren YouTubeko kanalean ikusi eta zure gustuko plataforman ere topatuko gaituzu. Ondaimeneko izpena.